Azkenik, zuk bakit galdera futuribletan, eta galdera eta bola, bestelazko bolarik ez daukagu, baina zuk ze bilakaera aurre ikusten zu lanerako eskubideen kontu honetan, hemen? Ze bilakaera, azkenean zera, nik usteet azterketa egokiena izango litzatekeela zabala, ez? Makro azterketa, ez? Orduan, aldagai batzuk dira epe motzekoak, aldagai ekonomikoak, baina musean bezala haundietara jokatu ezkero, hemen jokoan dagoena da eredua, ezta? Lehengo galderaren inguruan, ez? Ereduak markatzen du lan eskubidea zenbateraino babesten den, edo ez? Eta azkenean legeak ere dira testuinguru politikoaren ondorio. Beraz, ze garapen edukiko du honek? Honek jarraituko dio bizi dugun garapen ideologiko eta indar korrelazioen bilakaerari. Hori bai esango nuke. Zein izango den bilakaera hori? Noski ez dakidala, baina zer esan, berriro ere ikasteko askotan aurrera begiratzeak ematen diguen ikara hori dela eta horren izarena atzera begiratzea eta nahiko erakusten digu historiak, ezta? Orduan, agian gertatuko da beste inbastetan gertatu dena. Jarraitzen badu egoerak okerrera eta langileak estutze prozesuan aurrera jarraitu ezkero, egoera irauli egin daiteke eta txanponari buelta eman. Lan zuzenbidea gehien indartu da langileak oldartu ostean, eta langileak oldartu dira bere egoera jasanezina izan denean. Orain egoera jasanezina da, gero eta gehiago. Hego Euskal Herrian aldagaiak hobeagoak dira, besteak beste baita langile kontzientzia handiagoa delako eta lan eskubideak, esaten bezala nolabait engaiamendu gehiago daukalako, bai langileen kontzientzia dela eta ondorioz enpresen jarrera gaitik, ez? Kooperatibak horren adibide argia dira, ez? Kontzientzia horrena eta langileak euren artean aurrera atera autoenplegu kolektiboa, ezta? Orduan zer gertatuko da? Esango nukena, zalantzari gabe, bilakaera juridikoak jarraituko diola bilakaera ideologikoa, eta esan diztuan bezala indar korrelazioaren bilakaera. Zein izango den? Segurazki gauzak zenbait eta okerra joan, gehiago oldartu egoera jasanezin hauetan daudenak, ezta? Naiz eta bizi dugun egoeran estatuko mantentzearen aldeko kapital handiak bere lanak oso ondo egin, erabiliz besteak beste edabideak eta egia esan bai gaude egoera batean individualismoa indartzeko saio handi bat egiten ari dela, arrakastatxoa neurri handi batean, eta esan nahi den naiz eta egoera jasanezina izan, egoera jasanezinari jendeak erantzun individual bat ematen badio, horrek eragingo du segurazki gauzak ez aldatzea, erantzun kolektibo bat egon izatekotan, orduan bai egoera aldatu litzateke, ezta? Eta lanaren eskubidea denez elkarrizketa hau gogoeta bat hori eskatu nahi nizuen, erantzi gai honekin lotuta suposatzen dut gauz asko geratzen dira eta eskertuko nizuke zure galderez kanpoko zure ekarpena. Oso ondo. Nik hormen gogoeta bat egin nahi dut, eta gero beste zerbait nahi zu planteatu. Lan eskubidearen garrantziaz, ez da bere testu inguruan, ez da. Nik uste hemen komeni dela gogoratzea ikusteko ze garrantzia daukan, asko hitz egiten da politika sozialei buruz, ez da, gizarte politikak, ez? Besteak beste, hauteskunde politikoetan bate besteari leporatzen dio politika sozialetan atzera egiten dezu, horrek, nik planteatuko nuken aldera zen, jorratu nahi duana da zer dira politika sozialak. Zer dira politika sozialak, zer dira gizarte politikoak, askotan ez da esaten. Zer diren gizarte politikak, gai honen aitatasuna eta horregatik nahi nuen hona saiatu
lan eskubidea bere testuinguruan eta lan eskubidearen garrantzia bere testuinguruan kokatzeko asmoz, politika sozialen, gizarte politikan aitatasuna funtsean sortzaio Beveridge jaunari. William Beveridge, ingelesa, Bigarren Mundu Gerra garaian egin zuen txosten bat, txosten hori izan da gizarte segurantzaren biblia ere, eta Beveridge honek orain azpimarratu nahi dudanean egin zuen diagnostiko bat harrezkeroztik beti egunerokotasuna handia aurki duela. Berak esaten du, bere garaian Inglaterrako gizartean, baina Inglaterra esatea anekdota hutsa da, diagnostikoa unibertsala dudarik gabe, eta unibertsala eta egunerokotasun handia. Berak planteatzen du gizartean daudela berak ikusten ditu, identifikatzen ditu, esan da, 5 mamu, gaztera ditzuli da gigante bezala, mamuak, ez? Gigante izatekotan zentzu konotazio negatiboarekin beti ere. Eta berak ikusten dituen gizartearen 5 mamu horien aurrean planteatzen ditu 5 irtenbide edo 5 terapia esan genezake, eta zuzen ere 5 terapiak dira, eta beti izan dira harrezkeroztik politika sozial nagusiak. Eta politika sozial nagusiak izango lirateke horregatik edo dira osasuna aurre egiteko gaixotasunari, hezkuntza aurre egiteko gizarteak pairatzen duen ignorantzia zagintasunari, etxe bizitza, arazoa daukagun orain honekin, etxe bizitza arazoari aurre egiteko, gizarte segurantza, diru gabeziaren arazoiari aurre egiteko, eta azkenean gutxi dut, gure gaia enplegua langabezian dagoen jendeari laguntzeko. Orduan, hau baldin badira, hau ez da bere daiteke, gero aipatzen dira beste batzuk, ez dut nahi eginen diskurso itxi bat honekin, baina berak 5 hauek identifikatu zituen, eta beti ere 5 hauen inguruan gabiltza. Inoiz ez oso guti, besteren bat sartu daiteke, gizarte zerbitzua, menpekotasuna, esan nahi dut, 5 hauek baldin badira gakoak gizarte ongizatearentzat, nik uste, eta hori nahi azpimarratu, 5 horien artean, berak ez zuen egin noski, baina hautatu beharrekotan zein den garrantzitsuena, nik uste enplegua dela. Eta zergatik, nahiz eta 5 hauek oso desberdinak izan, enplegua neurri handi batean da besteetarako giltza. Enpleguak lan egiten duenari noski ematen dizkio baliabide ekonomikoak. Eta norberaren baliabide ekonomikoekin aurre egitea badago beste beharrei, osasuna, hezkuntza, etxe bizitza eta diru baldin badaukazu ez dezu behar gizarte segurantza diru. Hori ikuspegi individual batetik eta ikuspegi publiko batetik gauza, bera, nondik ateratzen da dirua osasun publiko, hezkuntza publiko, etxe bizitza politika publiko eta gizarte segurantzarentzat? Neurri handi batean lanak eragiten duen errenta ikerpenetik. Orduan, gure gizartean atzeraka, goaz gizartean, esanet, Europako eredu soziala, gizarte eredu aditu den honetan, gizarte ongizatea, hautatu behar izango benu non dagoakoa, lanean dago. Ikuspegi individual eta publikotik ere. Orduan, oso egokia egitzen zait, zuek egiten nahi izatena, lan eskubidea aztertzea, ze lan eskubidea da bizigaren sistemaren ardatza, nire ustetan, azaltzen saiatu nahi zen moduan, ezta? Eta horregatik, erabat kritikagarria da, zeran komentatzen genuena, erabiltzea lana, ekoizpen kostu huts bezala, horrek jartzen digu hankaz gora guztia. Bazken pinean, horren biziaren egoeran, ikusten ari gara, baita Grezian, Portugalen, Espainian estatuan bertan, Europako gure testuinguruan ditu konstituzio antzekoak eredu berari jarraitzen diotena, ezta? Europako gizarte ereduari jarraituz, konstituzio sozialak, estatu sozialak, gizarte estatua aldarrikatzen dutenak eta besteak beste beti aurkitzen du hor lan eskubidea. Baina gaur egun, konstituzio azpitik, legez eta praktikan ikusten ari gara beste eredu bat ari dela, itxasoa izango baliz bezala, hor betik beste korronte bat pasatzen ari da. Goian,
Azalari guztan dugu konstituzioa lan eskubidea eta ez da zer aldatu. Europako gizarte ereduak mantentzen da. Baina